Gero eta gehiago gara erabakitzeko eskubidearen bidean topo egiten ari garen herritarrak. Herritar ahaldunduak, langileak, solidarioak, baikorrak, saiatuak. Bidean gara. 4 urteko ibilbidearen ondoren, urrats berriak egiteko ordua heldu da. Ziklo berri bat zabaltzera goaz gure herrian. Bi lan ildo nagusi jorratuko ditu gure eskudagok 2018an. Herri galdeketak eta herritarron ituna. 180 herritan antolatu ditugu jada galdeketak. Herriz herri, olatuz olatu, Euskal Herriko mapa koloreztatzen jarraituko dugu. Tokiko borondateak josiz eta konplizitateak gehituz, erabakitzeko behar dugun kultura partekatuz. 780.000 lagun bizi diren eremuetatik harago joan, eta hiriburuetan baldintzak sortzeko ahalegin berezia egingo dugu. Herritarron ituna izango da 2018ko plangintzaren ardatz nagusia, guztion artean idatziko duguna. Baina, zer da herritarron ituna? Nola landuko dugu? Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa erabakitzeko 2019 arrazoi jasoko ditugu. Ez bat, ez bi. 2019. Adostasunetan sakonduz eta kultura demokratiko berria garatuz, zergatik erabaki nahi dugun jasoko du herritarron itunak. Urtarrilean, hiriburuetan egingo ditugun mahai inguruek emango diote hasiera dinamikari. Esparru anitzetako eragileak batuko ditugu, lehen hausnarketak eta erabakitzeko arrazoiak biltzeko. Ituna ordea herritarrona izango da, eta beraz, herriz herri edota eskualdez eskualde osatzen joango gara. Dinamika eta ekimen parte hartzaileen bidez, alderik alde zabalduko dizkiegu ateak herritar guztiei. Zuri ere bai. Maiatzean, klik eguna ospatuko dugu herrietan, eta kalera aterako dugu arrazoi bilketa, festa giroan. Erabakiari klik egingo diogu, eta ekainera begira jarriko gara. Izan ere, erabakitzeko arrazoiak erakusteko eta indartzeko eguna izango da 2018ko ekainaren 10. Zer egingo dugu? Non eta nola? Adi egon eta laster jakingo duzu. Eta hortik aurrera zer? Herritarron itunean jasotako edukiak plazaratu eta gure herrian ziklo berria zabalduko duen herri itun bat sustatuko du gure eskudagok. Euskal Herriko eragileen artean, herri gisa erabakitzeko behar diren konplizitateak eta adostasunak jostea helburu duen erabakitzeko eskubidearen aldeko herri ituna. Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa erabaki arte lanean jarraituko dugu. Eskuz esku, elkarlanean. Guztiok bat eginda soilik lortuko baitugu Euskal Herrian erabakitzea. Etorkizuna gure esku dago. Eta etorkizuna zu zara, gu gara. Elkarrekin har dezagun bidea.